Kaixo lagunak, Kaixo. aste santua aiatu zaigu, urtero bezala, eta bideo honetan saiatuko gara ordutegi guztik aipatzen. Gero kartel batzuk ere prestatzeko asmotan gaude, baina edozein kasutan bideotan gure zonaldeko ordutegi gehienak bintzat esatea, hori egitea, gure helburua. Orduan, lehenengo gauze izango lirateke konfesioak. Konfesioak lekun berrin izango ditugu Klarisetan erramu igande bezperan, hau da, apirilaren batean atxaldeko 4:00 aurrera. Gutxi gorabehera 6 arte, konfesore bat egongo da Klarisetan. Bertan, konfesatu nahi duten guztientzako. Gero, Leitzen konfesioak izango dira asteazken atxalden, asteazken santu atxalden. Beraz, apirilaren 6 da, ez da? Asteazken santua. Atxaldeko 6:00 aurrera Leitzeko elizen konfesore bat egongo da. Edo bosta da barkatu. Bosta da. Betire atxaldeko 6:00 aurrera konfesore bat egongo da elizen nahi dunantzako. Ostegun santu goizen Leitzen egongo da baita ere penitentzio ospakizuna, batez ere gaztei zuzenduta, baina denentzako irekia goizeko 11:00 elizan. Eta ostiral santu goizen ere 11:00 egongo da beste ospakizun bat Leitzen, erderazko prestaketakin. Gero goizutan konfesioak izango dira asteazken santu atxaldeko 6:00. Asteazken santu atxaldeko 6:00 egongo da ospakizun bat. Eta betelun izango ditugu baita ere konfesioak ostegun santu goizen 11:00 aurrera. Beraz, horiek pixka gure zonaldeko konfesioak, egun hauetan konfesioa egiteko intentzioa dezuen guztiontzako, oso garai aproposa da horretarako. Eta gure ospakizunak, alde batetik egongo die Araitzen zenbait ospakizun, alemanek egingo ditunak, eta Basagurun ere Pako Belokik egingo ditu beste batzuk. Baina, hoitatik aparte, unako ospakizunak eta Don Juan Mariak ere egingo ditu, Iribas, Mugiro eta Barabara. Baina, hortik aurrera, ostegun santun izango dugu. Atxaldeko bostetan Lekunberriko Klarisetan egongo da ospakizuna. Atxaldeko 6:00 izango da ostegun santun, Areson, Etxalekun eta Lekunberriko parrokin. Hiru horietan 6:00. Eta goizutan atxaldeko 7:00 eta atxaldeko 7:30 Leitzan, Betelun eta Berueten. Horiek atxaldeko eta Agustinetan 7:30 ere, hori da. No, 7:00, atxaldeko 7:00, bai. Eta aldazko Agustinetan atxaldeko 7:00, goizutan bezala. Ostiral santu goizen izango ditugu gurutzbideak. Leitzen goizeko 8:00, Elizetik abitu eta Santa Cruzeraino, Betelun elizen 11:00, eta Lekunberrin goizeko 11:00 ere parroketik abitu eta Peñaraino izango da. Hiru gurutzbide aukera horiek, gure zonaldean. Baita ere, barkatu, ostegun santu iluntzean beti bezala ordu santuak ere izango ditugu. Izango dugu Leitzen atxaldeko funtzioaren ondoren, hau da 7:00 da funtzioa, gutxi gorabehera 8 eta 4 edo hasiko da ordu santua. Funtzioa bukatu eta berehala. Eta Lekunberrin ere egongo da iluntzean beti bezala Klarisetan. Uste 8:00 izaten dela. Hori da. Gero, ostiral santu atxalden izango dugu. Atxaldeko 3:00 eta ordu santua Betelun baita ere. Gaurgurtzarekin, gauean, osogi. Gero,
Ostira Santu atxalden. Atxaldeko 3 izango da Aldazko Agustinetan bertako ospakizuna. Jesus hil zen ordu berberean. Gero atxaldeko 4:30 egongo da Betelun, egongo da Areson, bi horiek egotan. Gero atxaldeko 5:00 Lekunberriko Klarisetan. Lekunberriko Klarisetan. Atxaldeko 6:00 egongo da Leitzen, atxaldeko 6:00 ere egongo da Itsason eta Lekunberriko parrokian, osongi. Eta gero atxaldeko 7:00 egongo da Goizutan, eta atxaldeko 7:30 Berueten. Horiek izango dira Ostira Santuko ordutegiak. Eta Larunbat Santuko Pazko behiak honakoak izango ditugu. Goizutan atxaldeko 7:00, Berueten atxaldeko 7:30, Betelun iluntzeko Areson atxaldeko 8:00, Betelun iluntzeko 9:00, Lekunberriko Klarisetan 9:00 baita ere, eta gero Leitzen 10:00, gabeko 10:00, eta Lekunberrin gabeko 11:00. Eta Aldazko Agustinetan, uste dut, Goixamar, akaso gero subtitulutan jarriko dut den, eta hoxe izango litzateke. Gero Pazko igandean tokatzen diren mezak, bai betiko mezak, bigarren igandetan tokatzen diren meza guztik. Eta besterik gabe, Aste Santu honona, edukidezazuela guztiok, batez ere, aste hau santua izan da bila, denoi mesede egin ezaigula gure fedean, eta hoxe.